Duela urtebete Araba Zero Karbona aurkeztu genuen, lurraldearen deskarbonizazioaren bidean aurrera egiteko plana. Urtebete pasa denean, kezka handiz ikusten dugu zarata asko bai, baina ezer gutxi aurreratu dela. Adibiderik argiena, egitasmo eolikoi lotutakoa da. Guztira, 10 proiektu planteatu dira herrialdean azken urtean. Jaurlaritzatik sustatutako 5 egitasmoetatik dagoeneko 3 erori dira. Hasiera batean, Arkamo eta Iturrieta erori ziren, babestutako eremu naturalean kokatuta egoteagatik. Orain, Jarindokoa, aireportuaren babesgunean dagoelako. Tramitazioan dauden gainontzeko 6 egitasmoek 201 megabatio biltzen dituzte. Egungo parke eolikoen, hau da, Elgea eta Badaiaren birpotentziazioa lortuko lituzkeen 211 megabatioak baino gutxiago. Horrez gain, herrialde osoaren kontrakotasuna jaso duten 2 zentral hidroelektriko itzulgarri eta 3 goitensioko linea egitasmo zabaldu dira, eta zentral fotovoltaikoen kokapenen bila jarraitzen dute hainbat enpresek. Inolako planifikazio eta kontroli gabe, herriz herri diru eskaintzak eginez lurren jabeei. Sorkuntza bezain garrantzitsua den efizientzia energetikoaren arloan ez da ia ezer aurreratu eta eztabaida politiko nagusien tramitazioa, hau da, Klima Araba 2050 eta energia berriztagarrien plan sektoriala atzeratu egin dira. Baina elementu positiboak ere badaude. Alde batetik, Europar Batasunaren REPowerEU plana berriztagarrietan eta energia eraginkortasunean inbertsioak egiteko. Beste aldetik, Eusko Jaurlaritza egiten ari den Araba erdigunerako lurralde plan partziala dago. Bertan, irizpide interesgarri ugari daude adostasunetara heltzeko. Besteak beste, fotovoltaikoa jartzeko estalkiak lehenestea, existitzen diren azpiegiturak edo inguruak erabiltzea, aparkalekuak, errepideak, urbalsak, edota Elgea eta Badaiako zentralen birpotentziazioa. Horrelako planteamenduak EH Bilduk egindako proposamenetatik gertu daude eta gure ustez bidea egiteko baliagarriak izan daitezke. Berandu gabiltza eta ezin ditugu aukerak galtzen utzi. Ezinbestekoa da elkarrizketa abiatzea, adostasunak lortzea eta anabasa guzti honetan ordena jartzen hastea.